Ongi etorri Seskulari saioko atal berri batera. Atal honetako gaia dolu perinatala izango da. Gai hori lantzeko solasaldi mamitsu bat izango dugu Eider Otsoa eta Amaia Zulaika gonbidatuekin. Haiek Esku Hutsik elkarteko kideak dira eta Zarautzen emakumeen etxean izan dira. Herriz herri daramaten erakusketa aurkezteko. Eta ondoren hitzaldi bat ere eskaini digute. Une hori aprobetxatu dute guri tartetxo bat eskaini eta hain garrantzitsua den gaiari heltzeko. Estatu Espainiarrean 2021ean 80.000 emakumek baino gehiago haurtxo baten galera izan zuten. Haurdunaldian edo haurraren bizitzako lehen urtean. Galera horietako gehienak haurdunaldiaren lehen hiruhilekoan izaten diren arren, horrek ez du esan nahi garrantzitsuak ez direnik. Galera edo dolu hori bizi izan dutenek, horri aurre egiteko beharrezko arreta medikua zein psikologikoa behar izaten dute, eta horretan dihardu Esku Hutsik elkarteak. Haiek, inor baino hobeto kontatuko dizkigute honi buruzko bizipen guztiak. Animatzen? Bueno, Esku Hutsik elkartea sortu zen orain dela urte bi. Oso elkarte gaztetxua gera, 2 urte besterik ez dauzkagu ofizialki. Lehenago, ginean hainbat profesional, hainbat amatxo, hainbat familia, hori dena moitzen. Nire kasuan, nire semeak aitz partuan hiltzen orain dela 13 urte. Eta garaietan ez zegoen laguntzarik. Orduan laguntza eduki ez gendun pertsonok, ziginan bere gaian mugitzen, beste batzuk ez ezaten bizi, gu bizi izan genduna, gu bizi izan gendun bezala. Orduan elkartea sortzen da familiei laguntza emateko, eta bertan parte hartzen deu, familietaz gain parte hartzen deu profesional desberdinak, terapeutak, abokatuak, fisioak, eta beste hainbat profesional bertan parte hartzen deunak. Orain dela 3 urte, tortzen ziren familiak terapiara eta kontatzen zuten esperientzia txar bat izan zutela ospitalian, edo ez ziela sostengatuak sentitu, eta oso denbora gutxian ospitaleko esperientzia oso edarra izaten nahi da familia askontzako, osteko zaintza, terapeutuko egiten deuna bere, oso polilla izaten nahi da. Orduan, oaintxe bertan egun naiz bikote batekin, da galdetu diot, sostengatuak zaude den? Bai, jazta. Familiak onbia hiltzen zaigunean, sentitzen geha hola hasiera baten guri bakarrik gertatuko balitzaigu bezala, hola sentsazio bat. Nola ez den hitz egiten, elkartearen helburua zein izan du da gaur hemen, egon diren pertsonak, hasi bat landatu dugu nereak esan duen bezala, ez? 20 pertsonak gehiok hitz egingo dute gaiari buruz normaltasunez. Amaia, zu nahi diguzu pixka bat kontatu nola izan zen zure bizipena? Ni 5 amatxo naiz eta 2 ditut pesotan. Eta aurrenengo aldia hori esan zidana Eider izan zen. Eta, hasieran galera prozesuak eta zuk dakazu ilusio bat, haur bat izan nahi dezu, eta gogoratzen naiz aurrenengo galera izan zen oso pasatia. Lehen hasi berri ginen saiatzen, eta hauetan tokatzen da txanda pasa. Eta bigarrengoa ja etorri zen umetxoa. Baina gero berriro saiatu ginean eukitzen hor ja izan genitun arazo gehiago. Haurdun geratu nintzen, nire aurrenengo haurdun geratu nintzen, 12. astea handikan etzan kuplitu, ez genuen ekografiarik, uste 11. astea zala, eta odoloetan hasi nintzen. Ospitalen egiten dut lana, jo nintzen ospitaleko urgentzita turnoa bukatu eta segituan, eta hor ikusi zuten umetokia hutsa zegoela. Zegoen zakoa formatuta, dena zegoen, baina hutsik zegoela. Eta ematen dizuten bertan informazioa eta hasieran esaten dizutena da hemen dituzu, aukera hau dakazu, etxean egingo dezu, etxean bakarrikan egingo dezu, eta ni oso bakarrikan sentitu nintzen hori dana etxean egiten ni bakarrikan.
Bigarrengoa niretzako askoz ere traumatikoa izan zen bigarrengo galera. Bazatoz galera batetikan, umetokila hutsa dago, eta beste beldur asko dituzu. Eta, gero etorri izan beste haurdunaldi bat. Nik honei bai esate jotela arko iris totala dela. Aurretikan pasatako bizipena eta hilabete pasazian. Baina oraindik ere horrei buelta emateko eta kostatu itezan. Ze bai ni haurdun nengoen, baina dolu bat pasatzen ari nintzen. Eta aurrenengo haurdunaldiakin, itxasoaren haurdunaldiakin baliman egoen super happy flower esate dana, oso pozik, ez nun horrelako postazunik sentitzen, beldurra sentitzen nun. Beldurra ekografia bat egiterakoan, beldurra edozein froga egiterakoan, haurdunaldi traumatikoaren ondoren laguntza eskatu nuen, ze ikusten nintzen nire burua hainbeste gora berekin ez nintzala gai ni sostengatzeko, ez nintzala gai egoteko. Eta ama zinean, gainera, ez? Ama nintzen, haurtxo bat naukan, eta bigarrengoaren bila ari ginen. Aiderrez esker eta hortikan hasi nintzen baita ere pixkat argia ikusten eta konturatzen ez naizela bakarra, jende asko dabilela eta berari esker ere nik beste batzuk lagundu ahal izan ditut, berak esandako gauzak trasladatzen esaten, baina, Ez da kontutan izaten hau baietz. Badirudi abortoak edo normalak direla, bizitu behar dituzula eta aurrera jarraitu bizitzakin, eta honek ez du inongo inpaktu emozionalik, baina hori gezurra handi bada, ez? Pertsona horiek agian hor daude, baina ez dirari kudeatzen bizitu dutena, ez? Deskonexio emozional bat egiten duzu, sentitzeko, ez? Eta nire umetokia beteta zegoen, eta batean hutsa dago, eta hori guztia, ez? Bizitu beharra, bai fizikoki, baina batez ere zauri emozionala, ez? Usten duena, ez? Hor azkenean mina, horritzaldian esan deun bezala, mina da, denontzat berdina, ez? Ume batek ez daka adin bat, ez dauzka 9 aste, 25 aste, edo partuan hilda, edo hilabete bat berandu, ez? Azkenean gure seme-alabak hil dira. Eta ez dakigu zer dagoen seme-alaba bakoitzaren hastian. Baliteke 5 astetako ume bat hil izatia, baina aurretik 2 urtez ume hori sortzeko arazoak egondu izan dira. Ez dakigu ze egoeratan sortu den umea modu natural batean edo beste medio batzutara jo beharra eduki deu, ezta? Hori dana ikustia oso importantie da, ze, bada dimentsio bat ematia doluari berari eta tratamendua egiten deunean, importantena da ikustia zer dago horratzian. Esperientzia horretan aipatu duzu, beldurra handiak, ez? Ondoren, aipatu duzu mina, aipatu duzu ez ikusia edo garrantzirik ez ematea zure esperientziari, ez? Inguruan, igual beldurragatik, baina azkenean ez zaio ematen. Zer gehiago aipatuko zenukete egoera honetan dagoen emakume bat? Eta gero nola ez gauden, ez dan gai bat normalian hitz egiten dana, ez da, parkera juten gera eta beste emakume batzuk aurduan daude, eta, kontutan eukitzia, ez? Momentu horretan badagola emakume bat umia galdu berri duna, ez da? Ze gainera umiak eukitzen nahi geran garaian beste famili batzuk ere umiak eukitzen nahi dira. Orduan, klaro, globalki, ez, gaia tratatzia, ez da? Bakardadea, energia falta erraldoia, eta ez ulertua, batzutan ez ulertua. Batzutan esate jozunean eske horrela sentitzen naiz, baina gaztia zea. Nahi gaztia zea horrekin, gaztia zertako. Gainera gutxi estu egiten da, ez da? Hau da, ez da kasu minik esatia bezala, ez lasa, ez da kasu minik, baina horrek minik gehi amateu? Min emozionala ezin da kuantifikatu, ezin dezan asko gutxi edo nola. Eta ni bajan egon nintzen, eta
kabezerako medikuarekin esaten nion, erresa egiten zait, baja bat izango balitz hankean mina dudala. Baina hau, gaizki sentitzen naiz bajan egoteagatikan, baina ni ez nago lanerako. Eta holako prozesuek, indezakete bikote bat asko elkartu, biak batera atentzioa jartzen badiote gertatu denari eta bakoitza nola sentitzen duen, edo izan daiteke bikote batentzat tsunami eder bat, eta bakoitza pixkat bere aldetik egitea dolua, elkartzeko une gabe eta hor pixka bat distantziatzea edo nola ikusten dezue eragin dezakela olako zerbait. Bikote terapia bada. Zergatik umia bilona delako. Eta hasiera baten guk beti planteatzen dugu, interesgarrina dela bikote terapia bat egitea. Ze gertatzea, batzutan bikotea ez dagoela prest egoera modu horretan sostengatzeko, terapia bide sostengatzeko edo emozionalki zabaltzeko. Orduan, hori ere errespetatu behar deula. Batzutan, emakume batzuk bakarrik etortzen dira terapiara, beste batzutan bikotea bera. Egia da, bakarrik tratatzen denak ere gero etxean sostengatzen dula egoera. Hori ere hola da, segun zenbat eta zabaltzen den bikotea. Zergatik bikotean? Bikotean sortzen delako konplizidade itzel bat, baita ez ulertzen maila bat baita, baina nola zaudela zuela eta ni hola. Piskat hor badago zaindu beharreko egoera bat, ze bikoteak momentu ezberdinak bizitzaitu. Eta emakumeen bizipena normalian, hau da, bikotea hitz egiten detenean, hitz egiten dut gizon emakume, hitz egiten dut emakume. Bikote da dena. Bakarra, emakume bakarra ere bai, bikoterik ez dakana, edo, bakarrik ama edo baita erabaki duna izatea, hor. Azkenean, elkarrekin jutia da, sentsazio hori, elkarrekin goaz honetan. Eta gertatu dena gure bizitzako egoerik zailena da, baina elkargune honek berak bakarrik osatzeu. Bikotearen elkargunea osatzen du. Eta orduan importantia da hau azaltzia. Bion kontua da, baliteke oso modu desberdinetan bizitzea, baina elkarrekin. Importantea iruditzen zait, batez ere, umea eukidun pertsonaren gorputzaren arreta jartzea. Uste dute gorputzak dena esaten dula, Eta umea eukiduna esaten dut, bi emakumeen artean erabakia dagoelako baita nork eukiko duen umea, Eta gorputzeko bizipena, benetan gorputzeko bizipena da. Izan ere, erditu hitza ere, beira badauka indarra, erditzen gea. Orduan, sexualidadeekin lotuta, hor dago, bizi daiteke esperientzia, Amaiak oso ondo esan duen bezala, oso happy flower, oso gustora eta dena ondo joanian, baina gure kasuan apurketa bat dago. Eta orduan apurketa dagoen momentuan, beira umia eukidun emakumeen gorputza nola gelditzean puerperio deitzen den garai horretan, eta gu beira nola gelditzen gean, Gure gorputza, gure hormona guztia, gure sexualidade guztia dago umiari eman da, eta, gu bizitzen deuna da ezin eman hori, Orduan, beira badan, porketa itzel bat, basatia, esango nuke. Eta orduan, gorputzak gero nola berreskuratzen du, nik uste dut gorputzari arreta asko jarri behar zaiola, prozesu guzti honetan, ez bakarrik emozioi eta pentsamenduei. Esaten zidan, neska bate gainera, zer gauza nola gehan batzutan, beakolako parto erditze traumatiko bat izan zuen, zaten zuen bera, frakasatua sentitzen zela emakume bezala, zer gauza, Zein den nik, nire umia hiltzeko. Claro, hori itzela da. Zerrobetu dezaket, urrengo umia ondateratzeko edo. Eta gure kasuetan gainera bereziki, ume bat galdu deunean, burua pixkat, beste ume baten bila nahiko askar jun nahi du, buruak berak. Buruak hori izan behar izun, buruak, Gorputzak gorputzak Amaiak ondo esaten duen bezala, sendatu behar du, dolua bizi behar du, goxatu behar du,
Eta ja beste momentu baten dagoenean, hain berriz ere beste ume bat sortzeko nago, baina da hortua bezala, ezta? Behar ditula bere fase guztiak barbetxoko fasea pasa, ezta? Eta ja goxatu danean lurra berriro sortu, ez? Bete behar hori, ez? Hori da beste kontu bat landu behar dena, hori terapian lantzen deuz. Azkenean ez gara ari ume bat beste batekin tapatzen. Hor badaude pertsona heldu asko kontatzen duenak. Ni Joseba deitzen naz, nire nahia hiltzen, eta nire nahia Joseba zenez nire bai, ez da, eta hau ez da. Hau ez da. Ume bakoitza, Amaiak oso ondo esan duen bezala, ume bakoitza da, bere izenekin eta bere lekuan, nagusina, bigarrena, hirugarrena, laugarrena eta bosgarrena. Hau da, bizitzaren ordena mantentzia oso importantia da, ez? Eta espazioa, ume bakoitzaren espazioa. Zer bururatzen zaizue behar duela famili bat, bikote bat edo pertsona bat bizi duela olako zerbait, bai gizarte aldetik eta baita ere erakunden aldetik. Beste erakundeek, lehen esan duena Osakidetzak eta bertatikan ere informazio laguntza, batez ere psikologikoa emango balute eta hau ikustarazi beste erabatea eraman ahal izango zenuke edo lehenago bilatu laguntza hori, ez da? Nik bi puntu jarriko nituzke hor, zuk esan dezunari atxikita egituraketa bat, ez da? Gizarte mailan gai emozional eta buruko gaiei eta bizipen guztia bai egituratu gizartean, ez bakarrik egitura ofizialetan, ez Osakidetzan edo, baizik eta gure denok ere bai, ez da? Gure barnetan, hau da, zerbait emozionala bizitzen nahi naiz. Eta fisiora juten nahi zen bezala, jun nahi dut nire emozioak eta nire bizitzen nahi naizen hau lantzera. Denok hau geha, ez da, hemen barruan daukaguna, baina ez dakagu kultura hori. Ez dakagu barruko pentsamendu eta emozioen garrantziaren kultura ez dakagu. Eta izen ere uste dut hori dela oinarria, ez? Lehenengo kultura hori barneratzen hastia denok dena garela. Hankak hausten ditugunean, ejuten geha traumatologoan gana, beste barnea busketak dauzkagunean ere, jun behar deu beste mediku batzun gana. Eta behin hori kontutan eukita, gizarte mailan egituraketak bai erakunde mailan, bai zerbitzu mailan, eta honetaz informazioa egon daila alde guztietan. Eskuragai egon daila informazioa normaltasun batekin, hori izango zen nire ustez importanteena. Egia da badaudela gai batzuk ez direla interesatzen, adibidez, beste emakume bat elkarrizkatu egontu genuen abuso sexualak haurtzaroan. Zailak dira bizibilizatzen ze gizarteari mina ematen dio, zure testigantza entzutea, zurea impactatzen die, mina ematen die, kutsatzen die, eta pixka bat hori delatan ere ustez batzutan ez deu nahi ikusi, ez? Baita ere ez, orduan lan garrantzitsua egiten nahi zeatela bizibilizatzen hori, eta jendea nahiz eta beldurra izan horri, agerta daitekela, gertatzen dela, eta badaukala zu ikustea edo zurekin lan egiten duten emakumeak, prozesu gogor bat, latza da, baina baita ere zure burua ezagutzeko, zure respetua, zure autozaintza lantzeko aukera polita badela ere, eta askotan bizi dugu bakarrik ez ezkorra, dolu batean, baina dolu batek eta egiten desun prozesu psikologiko edo emozional hori ere beste pertsona egiten zaitu eta laguntzen zaitu zure bizitzan ondorengo egoeratan ere beste rekurso batzuk izaten. Nik eskerrak eman, bai zuei, Zarautzeko Sexologiatik guri deitziarren, eta Erlo Telebistari baita gai hau, ez da, hola, normaltasunez, hitz egiteko aukera ematiarren.